guk badaukagu behar izan bat, gazte ikuspuntu batetik Euskal Herriko gazteriaren prekarizazioaren inguruko argazki bat egitekoa, datu ofizialetan aktibo eta ez aktibo artean banatzen da langabezia, eta hor kanpo geratzen gara ez aktibo moduan edo lan egiten ez dugun gazte moduan, gazteriaren oso sektore zabal batzuk, azken batean ikasle direnak ez dira aktibo bezala kontsideratzen, baina realitatea bada ikasle gehienek lan egiten dugula, izan daitekena asteburuetan tabernetan, partikularrak ematen, holango 11.000 lan txik ditugu, askotan lan ere kontsideratzen ez direnak, batek ere edo gehienek kontraturik ez dutenak, eta lan hori ez da kontatzen lan moduan. Eta hor, kontraturik izatea ere ez egu burutik pasatzen. Zentzu handi batean ez dugulako egiten dugun hori, lan moduan ere kontsideratzen, eta ez egurutik pasatu ere egiten, lan eskubide batzuk ditugunik, oporrak, kotizazioak. Iritsi da momentuan, non ikasketak amaitzen ditugun eta gaur egun gazteok planteatu ere ez dugun egiten emantzipatu gaitezkenik ere, eta zuzenean planteatzen duguna gurasoen etxean geratuko garela bizitzen, eta gainera lanik aurkitzeko esperantzarik ere ez daukagun ez orokorrean, berriz beste ikasketa batzuk egiten hastea planteatzen da askotan. Eta beste ondorioa da, aldiz, berriz ikastea ez baldin bada baloratzen, hemen lanpostu prekarioak daudenez, edo lanposturik ez dugunez aurkitzen, migratzeko gero eta joera handiagoa, ez? Migratzeko joera horrek ze esan nahi du, batetik, lehen esanakoa, bertako ekonomia sustatu ordez, baliatzen gazte hoie denak, kanpora dijoazela lanera, bereen bizimodua garatu alizateko, baina horrek ez desenei prekariedade egoera hemen uzten dutenik, eta normalen maletan eurekin daramate prekariedadea bera. Kapitalismoak behar du prekarietatea, eta prekarietatea kapitalismoaren ondorio bat da, baita bere mantenurako beste tresna bat. Horregaitik da, estrukturala eta kapitalismo existitzen den bitartean, prekarietate hori existitu egingo da. Claro, alternatiba bat planteatu nahi izan dugu Ernaik ere, ez? Zentzu horretan uste duguna da, buru jabetza ezinbesteko elementu badala, bai herrion buru jabetza, baina baita pertsonen buru jabetza ere. Azken baten kapitalismo global honek eraman gaituelako prekarizazio egoera honetara, eta ezinbestean pertsonon beharrak asetuko dituen ekonomia bat garatuko baldin badugu, tokikoa izan behar duelako. Estatua, eta estatua bera, zentzu horretan, herritarron eskubideen berme izan behar dela, eta ez herritarron eskubideen suntsitzaile, orain gertatzen ari den bezala. Beraz hori exigitu behar da, eta hori kalean exigitu behar da egunero. Lan baldintza duinak eskatu behar ditugu, edo exigitu behar ditugu, aberastasunaren banaketa justu bat eta orekatu bat exigitu behar dugu, lana banatu behar dugu, horre gainera hobeto bizitzea ekarriko digulako eta bar, ez? Eta bestetik badaukagu aukera bat, gu geuk ere pertsona gisa, bestelako logika baten jokatzen hasteko, interes kapitalistei erantzuten dieten enpresei eta bar, adibidez, intsumisioa egiteko edo boikot jarrera bat hartzeko. Noski, egia da, intsumisio hori ezingo dela inondik inora orokorra eta osoa izan alternatibarik planteatzen ez baldin badugu, zentzu horretan. Eta horregatik daukagu beste hanka horri ere garrantzia handia ematen diogu, alternatibak eraiki behar ditugu. Eta zentzu horretan, gazte ekintzaileak behar ditugu, nolabait kolektiboki antolatuko direnak, proiektuak martxan jartzeko ausardia izango dutenak, eta nolabait bestelako produkzio eredu bat duten, eta bestelako baloretan oinarritzen diren enpresak edo kooperatibak, kooperatibak sortuz, bestelako merkatuzare alternatibo bat eraikitzen joango direnak, ez? Gazteok buru gabe nahi gaituzte, baina guk badauzkagu tresnak gure buruak alduntzeko, elkarrekin antolatzeko, eta buru jabe izan da, sistema hau eraldatu eta beste eredu bat eraikitzeko, eta hori da maiatzaren 3an planteatzen duguna. Manifestazio horretan parte hartuko dugun gazte bakoitza sujetu aktibo eta ekintzaile bat izango gara, esko azpipak jatera, benetan ekintza eta ekimen bat egitera goaz, eta lekuak berak ere izugarrizko karga simbolikoa dauka, ez? Gu gara Euskal Herriko gazte langileria, eta horregaitik abiatzen dugu manifestazio hau Euskal Herriko langileriaren historiaren izugarrizko referente den Deustuko Zubitik. Gero, kapitalismoaren ikurrez beteriko Bilboko Gran Bia hori da
hartuko duguna. Hor zeinetan dauden, gu zapaltzen gaituzten, gu esplotatzen gaituzten, eta gure bizitzako eremurik txikienaren gainean ere erabakiak hartzen dituzten enpresa eta eragile finantziario eta ekonomiko guztiak. Eta horien aurrera goaz, hori aldarrikatzera bukatu dela euren garaia, bukatu dela gure bizitzaren gainean erabakiak hartzen zituzten garaia, eta hemen dagoela gazteri bat, ez diela onartuko lango erabakirik, eta gainera eurak suntzitzera goazela eta gu goazela eraikitzera beste eredu bat zeinetan eurek tokirik ez duten.